Araba eta Bizkaiara goaz orain. Naomi, bera Gasteiztarra berritsua, eta berez, bere bizitzan iraungo omen dion mutil baten bila dabil. Ez hemen zehazki saio honetan, orokorrean. Eta bestetik Gernikako Iker neska laguna etxean utzita ere beti bihotzean eramaten. Giro diskotekera te gustetan larrei. Ni izaten az más romería estilok Eta ni egon nahi lagunekin egon, horregan ateak kanta. Iker Ordorika eta Naomi Pérez de Ulate Barruga! Begira, nola gatozen. Hartu zuen lekua. Iker, Esan, Gabon, zure neska lagunak zer dio? Ze, klar, orain lagun berri pila bat egingo dituzu, eta ez dakit urduriote dagoen edo? igual bakea purbeteuko dugu. Hori ere irabaziko du, ezta? Bueno, Gabon zue bioi ere,